Etortzelare eta, guziatuko gara alik eta final hobena iten eta bali matxapela irazten, ez? Bale, horretik itxasorako bide egin behar dugu orain, Iker Martinez eta Xabi Fernandezek onenen artean onenak direla erakutsi dute beste behin eta beste behin diogu, Bahamasen lortu berri duten munduko txapelketa dagoeneko 3. dutelako Gipuzkoarrek 49eren mailan lortu dute eta maila horretan benetan espezialista hutsak direla erakutsi dute biak ala biek. Bejon deiela. Hasiera bikaina eman dio 2010 urteari Iker Martinez eta Xabi Fernandez Movistar taldeko biko ezagunak. 49er mailako munduko txapeldun berriak dira. Nassau Bahametako hiriburuan jokatutako munduko txapelketan aste bikaina osatu dute. Ona zer esan digun Xabi Fernandez ibartarrak azken egune izpide hartuta. Eta, azkeneko eguna oso ondo junda, ezta? Goizen 2 mangain diteu, aizenaiko horrakin eta 2 konsundate zaizkigu. Eta gero ja, matematikoki irabazita geneukan final nagusia baino lehenago. Eta, gero finala gaina irabazin dugu, osik gehiago ezin eskatu eta egia esan da oso ondo junda dena. Errege bezperan hasi zen lehia, eta lehen eguna oso distiratxo egin ez bazuten ere, hilaren 6an aintzat hartzeko bikoa zirela argi utzi zuten. 13 postu aurreratu eta sailkapen nagusiko 2. postuen ezarri ziren. Haizea lagun izan ezarren egun bikaina osatzea lortu zuten. Eguneko 2 probetan lehenak helmugaratzea lortu zuten. Errege egunean egineko lanari esker, pazientzia eta esperientzia belauntzien sartu eta hainbeste desiratutako garaipena eraikitzen hasi ziren. Oso zen garrantzitsuan Nassauko txapelketa hau. 2012ko Londresko Olinpiar Jokoak ateioka daude eta gisa honetako temak entrenamentu bat baino gehiago dira. Gainera 2004 urtetik munduko txapeldun izan gabe ziren eta bazuten arantzatxoa erraietara sartua. Hilaren 7an baina, geroz eta argiago zegoen garaia izango zirela. Eguneko 3 txandetan goi postuetan amaitu zituzten saioak eta lidertzan jarri ziren. Haizeak buruko min deixente eman zien, baina itsasoa denentzat da berdina, eta aurkariek ere zailtasun bera zuten, bikain gainditu zituzten itsasoak ezarritako zailtasun guztiak. Atzoko izan zen agian egunik gogorrena. Eguraldiak beste behin ere zina sortu zuen itsasoan eta ez ziren aurreko egunetan bezain txukun aritu. Dena den lehen postua sendotu xamar zegoen eta medal race, izeneko azken txampa nagusire iritsi aurretik jakitun ziren garaipena berentzat zela. Pozarren zain Xabi Fernandez aste osoan zer egineko lanarekin. Guk helburu zehatzak geneukan podiumen eoteko eta bagenekin prestauta geundela aurren eoteko, baina gero irabaztea beste histori bada, ez da, orduan beti pozik irabazteatik. 2002an eta 2004 urtean irabazi ondotik, 3. munduko txapelketa beraz euskaldunentzat. Iluntasun guztiek izaten omen dute beren argizpitipia, eta txapelketa honetan urteien batzuk igaro ostean, berriro ere uraparretan dira, Karibeko ur gardenetan lortutako garaipenak, zalantzarik gabe konfidantza emango die, 2012 urteko Londresko Joko Olimpikoetarako. Dudarik gabe, guk orain txirrindularitzan asteko albistea zein izan den gogoratu behar dugu. Pedro Dorrilloren ingurukoa da, dakizuen bezala Ermuarrak